EAJak eta PSek proposamena helarazi diete Gipuzkoako batzar nagusietako talde guztiei eta horren arabera EH Bilduren esku geratuko litzateke Gipuzkoako batzar nagusien presidentetza, 22 batzarkide eskuratu zituen bozketan. Eta mailaren gaineko postuak beste 4 taldeen artean banatuko lirateke. Proposamena, mahaiko kideak M28ko emaitzen arabera handitik txikirako hurrenkeran aukeratzean datza. Planteamendua, atzo egin zieten taldei, baina gaur egin dute ofizial EAJaren 17 batzarkidek euren akreditazioa jaso ostean. PPko ordezkariek ere aktak jaso dituzte eta gauza bera egitekoak dira PSeko kideak ere hartara. Batzarkideen erenek baino gehiagok akreditazioa jaso dutenez, batzar nagusien osaketan aurrera egiteko prozedura abiatuko da. Gabon, Gasteizera egingo dugu orain, izan ere gaur goizean kaleko jantzitako ertzainek protesta egin dute Eusko Legebiltzarraren aurrean, hitzarmen berri bat eta Josu Erkoreka segurtasun sailburuaren dimisioa eskatzeko. Tranbia zerbitzua 2 ordu eten du Euskotrenek protesta egongo zela aurre ikusita. Ez da zerbitzua eten duten lehenengo biderra. Ekainaren batean ere trabatu zuten orduko hartan ertzainek baimenik gabe oztopatu zutelako. 15 egun falta dira Frantziako turra Euskal Herritik abiatzeko, baina oraindik ez dago argi segurtasuna bermatuta egongo den, giroa nahastuta dago eta ertzainen eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailaren artean. Eta Tubacexeko beharginei eginiko akusazioekin lotutako epaiketak gaur hasi dira Gasteizen. Nerea García. Tubacexeko langileak eta Aiaraldeko herritarrak dira. Fiskaltzak 20 urteko espetxe zigorrak ezarri ditu. Ostegun honetan lehenengo epaiketa izan da, gainentzekoak irailean izango dira. 2022an azaroan Aintzane Mendia epaitu zuten eta azkenean absolbitu zuten. Mendiak dioenez grabatutako bideoek arrazoia emango diete akusatuei. Gainera, azpimarratu duenez akusatuak behin betiko lesioa du mobilizazioetan jasandako indarkeriagatik. Eta Michelineko zuzendaritzak 1.500 euroko paga eta inflazioarekin lotutako soldata igoera eskaini die beharginei. Zuzendaritzak egingo duen azken proposamena dela iragarri du. Hala, sindikatuek langileekin eztabaidatu eta bozkatu behar dute azken proposamen hori. Nerea García. Gaueko 10etan botontziak ireki dira langileek bozkatzeko. ELA, ESK eta CGT sindikatuek ez dute erabakia onartu, azken proposamenarekin bat egiten ez dutelako. ELAak dioenez eskaintza eskaza da eta mobilizazioek bere horretan jarraitu beharko dute. Eta zaintzarekin lotutako lan gatazketan 5 eguneko greba zikloa abiatu zuten Gorabide enpresako langileek astelenean. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute beharginek eta borondate falta egozten diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Gaurkoan beste urrats bat eman dute eta 2 eguneko kanpaldia hasi dute. Gainera, grebalariek ohartarazi dutenez, ez dute greba mugagabea baztertzen. Bueno, egoera 5 egun hauek hasi baino lehen geneukan egoera da. Hau da, guztiz baretute, paraute dau negoziazio guztize. Ez dugu azken egunetan euki inolako kontakturik ez da enpresarekin eta ez da aldundiarekin. Argudiatzen dabe batzuk eta bestiek ondino batzarrak ez dauzela eratute. Baina, badakigu hori nolabait trampa bat dela, ze hauteskunde garaian ere itxartu die gauzak, adibidez, residentzitako egoera konpondu edo behintzet erabaki bat hartu da horren inguruen. Eta 2020an gertatutako Zaldibarko luiziak
bi auzi ireki zituen, bata 2021 itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarren auzia, ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa berriz, Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Gaur hain justu, zabortegiaren jabea zen Berte Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegietan deklaratzekoak ziren, baina bertan behera geratu da saioa. Testuinguru horretan, Zaldibarko zabortegia arrisku handiko egoeran dagoela ikertu dute. Arantxa Tapia sailburua mintzatu da gaiaz, Euskadi Irratian entzun. Txosten horrek esaten duena gainea da, horren gainean ezin dela ezer ere egin, o ez litzatekela ezer egin behar. Baina argi utzi nahi dut, maila behekoenean, bai, baino oraindikan egonkor dago, ez dago arriskuri zentzu horretan. Izugarrizko eurite bat gertatze baldin bada zerbait desplazatu daiteke, edo zen menditan gerta daiteke. Eta gure errepideak ere lurjausiak izaten dituzte euri asko dagoenean. Baino gaurkoz dauden parametroekin eta azterketaren arabera egonkor dago. Posta bidezko bozaren berri emateko ekitaldi bat antolatu du EH Bilduk gaurkoan Bilbon. Gogorarazi du, uztailaren 23an aurrez aurre botoa eman ezingo duenak, aurretiaz posta bidez bozkatzeko aukera duela. Matutek azpimarratu du, Euskal Herritarren interes sozialak eta nazionalak defendatzeko bermea dela EH Bilduren aldeko boza. Madrilen pauso gehiago emango ditugu eskubide sozialetan eta aldaketa sakonagoak emango ditugu herritarren arazoei erantzuteko. Uztailaren 13ko hauteskundeetan langileen eta gehiengo sozialaren eskubideak ditugu jokoan. Horregatik da, garrantzitsua da ezkerreko subiranisten boto guztiak zenbatzea. Egunean bertan, ezinezkoa baduzu presentzialki bozkatzea gogoratu. Posta bidez botoa emateko aukera duzula uztailaren 13ra arte. Euskal Herria Bilduren aldeko botoa da, Euskal Herritarren interes sozialak eta nazionalak defendatzen dituen euskal boto bakarra. Eskuina gelditzeko eta inboluzio saiakerei aurre egiteko boto eraginkor bakarra. Euskal Herria Bildurena da. Guk ez dugu zalantzarik PP eta Feijóorekin. Guk argi eta garbi diogu. Gure esku badago, eskuinak eta eskuin muturrak ez dute sekulako gobernatuko. Eta kulturarloan gaur hasi da azken arrok jaialdia Gasteizen. Lerro artean irakurtzen dena ez da baidan esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori espada dena ez dudana zidatzi du. Guztiak, orokorrean. Oraintxe bertan Lier, baina gero, etortzen diren berriak eta larun batean Alter Bridge baita ere, nik badaukat ikusteko gogoa. Ni berez ez daukat inongo favoritorik, guztiak etortzea, ikustera nator. Lier taldeagatik. Bakarrik? Bai, bakarrik. Ni berdin zait, ni biharra egiten nun lehen hemen, eta bain da disfrutateko momentua, berdin zait. Bai, ni jun izana izatortxutara, binarrok daula, baino azken arrokea, kriston giro ona, supongo. Bain digo izan lehenengo kontzertua, baino... Hori, talde berriak aurkitzea, bai, azkenean esan dudanez, ez daukadanez favoriturik, ez dudanez ezer ikusi nahi, bueltak agongo garela uste dut. Niretzat Alter Bridge, gaur Monster Magnet, The Pretenders, direla klasikazo bat. Iaz, Gasteizko jaietan, komuneko kolan egola etorri zitzaizkian nire ikasle hoiak kubatekin trago bat eskatzea. Kubataga trago bat eskatzea.
Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Gipuzkoako batzar nagusietako lehendakaritza EH Bilduri eskaini diote EAJak eta PSek. Mahaian, 5 alderdiek izango lukete ordezkaritza handienetik txikienera. Batzar nagusietako lehendakaria EH Bildukoa izango litzateke. Eta PP Gipuzkoako batzar nagusietako mahaian sartuko da EAJari babesa ematearen truke. Iriarteren arabera, EAJaren eta PSren arteko akordioaren lehen ondorioa da Gipuzkoan elkarrekin koalizioaren babesarekin Iriarteko 24 boto lortuko lituzke. Mendozak PSkoak lortzeko izango lituzkeenak adina. Balantza, PPren 3 baiezkoekin desorekatu beharko litzateke. Ez dugu ezagutzen akordio horrek ze eduki izango dituen, eta dakiguna da ekintza patriotiko bat eta ekintza patriotiko baten arabera Partido Popularrak esan duela haien aldeko autua egingo duela, ezta? Eta Nafarroan ostiralean eratuko da parlamentua eta negoziazioetan tirabirak nabarmenak dira. Azkena, atzokoa, geroa bai etzen PSN eta zurekin Podemosekin zuen bilerara joan, lehenagotik geroa baik PSNrekin hitzartua zuen bilera egin ez zutelako. Parlamentua eratzeko azken egunetan alderdien arteko ikamikek jarraitzen dute. PSNek giltzarria duen arren lehendabizi EH Bildurekin ez zuela negoziatuko eta orain geroa bairekin komeriak. Asteazkenean ziren biltzekoak 3ko bileran PSN, geroa bai eta zurekin Podemos. Geroa bai ez da bilerara agertu PSNrekin aldebiko bilera bat egiteko aldez aurretiko konpromezua urratu duela argudiatuta. Uxue Barkosen alderdiak duela 4 urte baino 2 parlamentari gutiagorekin uste du egungo egoera 2019koaren berdina dela eta mailan lehentasunez desertzeko eskatu du zurekin alderriarekin batera egin baino lehen. Maria Solanak ziurtatu du geroa bai eta PSNren arteko aldebiko bileraren konpromezua ekainaren 6an egin zuten bileran adostu zela. Guretzako hitz importantea zen, gobernuaren edukietaz, estrukturaz eta barretaz hitz egiten sikiera hasi aurretik, behar genuela jakin zein zen bakoitzaren papera. Bertzalde, geroa baik, Unai Ugalde aurkeztuko du Nafarroako Parlamentuko presidente karguko hautagai gisa. Hortziral honetan eginen duten bilkuran. Gogoratu behar da, PSNek eta geroa baik akordioa lortu zutela, sozialistek Nafarroako Parlamentuko presidentetza geroa bairentzat izatea onartzeko.
Eta EH Bilduk Euskadiko memoria historikoaren eta demokratikoaren legea babestuko du. Halaxe jakinarazi du koalizio abertzaleak. Horren tramitazio parlamentarioan hainbat hobekuntza txertatu ostean. Julen Arzuaga legebiltzarkideak iragarri duenez, EH Bilduren eskariari jarraikiz, Jaurlaritzak Gogora Institutuaren bitartez lantalde zientifiko bat sortuko du, giza eskubideetan gerra zibilean eta Frankoren diktaduran adituak diren profesionalek osatutakoa. Eta lan gatazketan, Tubacexeko mobilizazioetan parte hartu zuen bigarren pertsona epaitu dute ostegun honetan. Akusazioak Tubacexeko lan gatazkaren inguruko bi protestekin lotuta daude. Akusatuak mobilizazioetan identifikatutako, salatutako edo atxilotutako herritarrak dira. Horietako batzuk Tubacexeko langileak, baina baita Jaraldeko bizilagunak ere. Bildu gara, Iñakiri gaur epaitzen duten lagunari geure beroa eta elkartasuna ekartzeko eta berarekin gaudela guztiok adierazteko eta orain zazpi horietako bat Aintzane epaitua izan zen orain dela hilabete batzuk eta absoluzioa jaso zuen eta gainera epaitegietan esan zuten montajea izan zela eta gezurretan ibili zirela ertzainak beren salaketetan. Eta Michelinek 1.500 euroko paga eta kapeiari lotutako soldata igoera eskaini ditu. Zuzendaritzak egingo duen azken proposamena dela iragarri du. Sindikatuek langileekin eztabaidatu eta bozkatu behar dute azken proposamen hori, hala erabaki dute sindikatuek ela izan ezik. Astearte honetan Michelineko estatuko lantegi guztien ordezkari sindikalak bildu ziren Burgosen zuzendaritzarekin. Lasarte Horiako sindikatuak izan ezik. Lan hitzarmena negoziatzeko bilera goizeko 11etan hasi zen eta arratsaldeko 8 arte etzen amaitu. Zuzendaritzak 5 proposamen egin ostean, sindikatuek erabaki zuten egindako azkena langileekin eztabaidatzea eta bozkatzea. Azken proposamen horrek 3 hobekuntza dakar. Soldata egoera KPIa lotzea, 1.500 euroko paga lan hitzarmena sinatzeagatik eta team building jardunaldien desagertzea. 72 orduko epea dute langilei proposamena aurkezteko, eztabaidatzeko eta bozkatzeko. Ostiral honetan erantzun bat eman beharko diote zuzendaritzari. Michelin enpresak dioenez, hau da egingo duen azken proposamena. Bestalde, sindikatuek lan hitzarmena onartzen ez badute, ekainerako aurre ikusitako greba egunak aurrera eramango lituzkete. Hau da, ekainaren 19 eta 23an Michelineko lantegi guztiek greba eguna egingo lukete. Osakidetzak urratz txiki batzuk egin ditu. Satze, ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek ohar bat plazaratu zuten atzo,
Osakidetzaren mahai sektorialak eman zuena azaltzeko eta alde positiboak izan direla onartu zuten. Gogoratu zuten negoziazioek ia urtebete zeramatela blokeaturik eta aspaldi honetan sindikatuek bileretara agertzeari ere utzi ziotela administrazioaren jarrerarekin haserre. Uda honetan Osakidetzak gutxienez 43 kontsultegi ixtea aurreikusten du osorik edo partzialki. Sistematikoa dago langile kontratuetan. Mahai sektoriala blokeatuta dago. Bertan ez da ezer negoziatzen. Lankideak baja, azpeziak. Osasun publikoa! Osasun publikoa! Eta 5 eguneko greba zikloa abiatu zuten Gorabide enpresako langileek astelenean. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute beharginek eta borondate falta egozten diote Bizkaiko Foru Aldundiari. 2 eguneko kanpaldi abiatu dute Gorabideko langileek 5 eguneko greba zikloaren barnean. Zaintza sektoreko langileak dira eta adimen urritasuna duten pertsonekin lan egiten dute. Zehazki Gorabiden 600 beharginek dihardute eta 5.000 lagun hartatzen dituzte. Hala, zaintza sistema Bizkaiko Foru Aldundiaren ardurapean egonda erantzunkizuna exigitzen diote langatazkan grebalariek. Guretzat, erantzunkizun handia dute bai batzar nagusisek, ze azken finean zerbitzu publiko bat emoten dugu eta horren erantzunkizune publikoa da, kasu honetan batzar nagusietakoa, eurek ipini behar dabez baliabideek gu lana egiteko, gu aniztasun funtzionalan lan egiten dugu, eta eine handi batien finantzaketa publiko izan behar da. 2019an iraungi zenituna eta beraz 2020tik ez dutela soldata igorarik. Dagoeneko 20 greba egun baino gehiago egin dituzte. Hala ere, enpresak eta Gorabidek negoziatzeko borondaterik ez dutela ohartarazi dute. Izan dugun erantzun bakarra da, eurek ezin dabiela inolako mugimendurik egin Aldundiaren babesabarik, eta nola Aldundia eratu barik dauen momentu hontan, ez dagoela aurrera pausorik emoteko inolako aukerarik. Gatazka askatu ezean gainera, ez dute greba mugabea baztertzen. Eta jentie indartsu dago, onartzen dugu, eskatzen dugule dagokigune, eta orduen aurrera jarraitzeko prest. Ez badau inolako movimenturik, pausotxo bat gehiago eman biku, eta hor airien badabil greba mugabearena. Gorabideri proposamen bat bidali diote, baina ez dute erantzunik jaso. Horrez gain, hilaren 26an Aldundian ordezkaritza duten alderdiekin bilera bat egin nahi dute. EH Bilduk eta Elkarrekinek dagoeneko baiezko eman dute, eta zantzu guztien arabera, PPk ere bere parte hartzea ziurratuko du. Beraz, PSE eta EAJaren erantzunaren zain daude. Lanean dauden emakumeek gizonek baino 1,1 ordu gehiago ematen dute adingabeak zaintzen. Aktibo dauden herritarren artean, 2 dio zailtasun ugari dituela, lana zaintzarekin eta norbere bizitzarekin bateragarri egiteko. Oraindik orain, zaintza lanen banaketan ezberdintasun nabariak daude emakume eta gizonen artean. Eustat, Euskal Estatistika erakundeak, lana, familia eta norberaren bizitza batzeari buruz egindako inkestaren azken emaitzak argitaratu ditu. Bada, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aktibo dauden herritarren artean, 2 dio zailtasun ugari dituela lana, zaintzarekin eta norbere bizitzarekin bateragarri egiteko. Izan, lana eta seme-alaba adingabeen zaintza bateragarri egiteko, edo izan mendeko pertsonei arreta emateko. Eta aldea gutxitzen bada ere, emakumeek oraindik ere egunean 1,1 ordu gehiago eskaintzen diote seme-alaben zaintzari. Etzeko lanen banaketa ere aztertu du ikerketak. Gizonen 12,3
ematen dituzte lan horietan 3 ordu edo gehiago, eta emakumeen 26,7. Hala ere, inoiz baino txikiagoa da, emakumeen eta gizonen arteko aldea etxeko eta zaintza lanetan ematen duten denborari dagokionez. Duela 10 urteko datuekin alderatuta, 0,3 ordu murriztu da alde hori etxeko lanei dagokionez, eta 0,6 ordu seme-alaben zaintzari dagokionez. Mendekoen zaintzan berriz, ia ordu bete gutxiagokoa da aldea duela markada bateko datuekin alderatuta. Eta 2008an gertatutako Zaldibarko Luiziak 2 auzi ireki zituen, bata 2021an itxi zen fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin, eta bigarren auzia ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa berriz Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Gaur hain justu zabortegiaren jabea zen Berte Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzekoak ziren, baina bertan bera geratu da saioa. Testuinguru horretan, Zaldibarko zabortegia arrisku handiko egoeran dagoela ikertu dute. Eta Mikel Otero legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartzea behar duela. Zaldibarko zabortegiaren jabea zen Berte Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzoka ziren ostegun honetan, ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzian. Baina bertan behera gelditu dira deklarazioak 3. momentuz ez dakigu zer dela eta. 2008an gertatutako Luiziak 2 auzi ireki zituen. Bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarren auzia ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa berriz Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Auzibide honek Jaurlaritzako zenbait teknikariren ardurak ikertuko ditu, Berte Recyclingeko jabeen ardurez gain. Testuinguru honetan Jaurlaritzaren eskutik Sprilurrek eskatuta zabortegiren lurzoruaren egoera aztertu zuten, eta hark ondorioztatu du lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartzala lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Horren aurrean Mikel Otero Bilduren legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartza behar duela zabortegiak. Ikerketa profesional batek esaten duenaren arabera, segurtasun faktorea oraintxe bertan Zaldibar erori zenean, baino kaskarragoa dela, lurra oso abiadura handian mugitzen ari dela, arrakalak daudela, arrakala horietatik ura barrenera joaten dela, beraz, jarri zituzten geruzak ez direlari efektiboak izaten, eta arrisku asko daudela. Egonkortasunaren inguruan, suteen inguruan, isurien inguruan, eta kontu larri asko daudela mai gainean. Horren aurrean azalpenak eskatuko dizkio Arantxa Tapia sailburuari ostiralean legebiltzarrean. Alegia, egoera honen aurrean zein pauso dota zer egingo duten galdetuko diote Subiranisten Jaurlaritzari. Bien bitartean Tapiak Euskadi Irratiari esan dio Zaldibarko zabortegiaren lurrak egonkortasun maila baxuenan daudela, baina egonkor. Gaur-gaurkoz dauden parametroekin eta azterketaren arabera egonkor dago. Maila bajuenean eta guk utzi genuena baino kerro, bai, baino egonkor. Gaineratu du Jaurlaritzak hasierako mantenu lanak egin zituela, baina hortik aurrera Berte Recycling enpresaren administratzaile konkurtsalari zegokiola horiekin jarraitzea, eta ez dituela egin. 3 errekiremendu egin dizkiela eta jarraipen zehatza egin diotela gaiari. Debako zubia birgaitzeak ondarearen Europako saria irabazi du. Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen haren birgaitzea 19. mendeko zubiak eraikitzeko teknika ahaztuak aztertu. Zorain, Europako Batzordeak eta Europa Nostrak ingeniaritza zibilaren adibide bikaintzat jo dute proiektua. Europako Batzordeak eta Europa Nostrak Debako zubia birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela onartu eta Debako zubia birgaitzaren proiektu aukeratu dute Europako ondarea 2023 sarien irabazletako bat izateko. Saridunek 10.000 euroko dirusarie jasoko dute eta Europako ondare sarien ekitaldian omenduko dituzte irailaren 28an, Veneziako Palazzo del Cinema aretoan. Guztira 21 herrialdetako 30 proiektu saritu dituzte edizio honetan.
Historia luzea du zubi honek, atzera eginez Doneiako bideko erromesek eta inguruko bizilagunek Deba ibaia gainditu behar izan zuten txalupa pasabide batean edo errepidean gora Sasiolaraino. Ariketan 1876an Antonio Kortazarrek Mutriku eta Debako ertzak lotu zituen arte. Lasturko Arrobitik datorren kareharrizko egitura horrekin. Kareharrizko egitura hori zuraren gainean dago, seguraski aritzaren gainean zimendatzeko. Hala ere 2018ko uztailaren 5 goizaldean herritar asko hartarazi zituen zarat handi batek. Harriak bata bestearen gainean irristatzen hasi ziren eta zubia kolapsoaren ertzean geratu zen. Berehala itxi zuten trafikoa eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen haren birgaitzea, bizilagunen pasabidea ziurtatuz eta ondarearen kontserbazioa bermatuz. Lehen larrialdi fasean funtzio bikoitza betetzen zuen egitura bat ezarri zen, zubiari eustea kolapsoa saiesteko eta oinezkoentzako erabilera bermatzea. Proiektu honetan oso garrantzitsuak ziren baliabide osagarriak berariaz egokitu eta diseinatu ziren zubi hori birgaitzeko. Behin egonkortasuna ziurtatuta birgaitzaren proiektua lantzen hasi ziren, eta lan horretarako 19. mendeko zubiak eraikitzeko teknika ahaztuak aztertu behar izan ziren. Azkenik gangak desmuntatzea erakizen aldez aurretik arlandu bakoitza zerrendatuz erdiko pila berreskuratuz eta 2 gangak berrereikiz. Deba eta Mutriku herriak berriro lotzeko aukera eman duen obra izan da hau. Eta datorren urriaren 8an Deustutik Berrizera lehenengo kilometro vertikala egingo da eta horren inguruan hitz egiteko pantailaren bestaldean Gaizka Zuarez daukagu. Gabon, Gaizka. Kaixo, Gabon. Esan dugu, ezta, Deustuko kilometro vertikala egingo duzuela urrian, Ugaskotik Berrizera, baino atzo jada ezagutu zenuten ibilbidea nolakoa izan zen, nola joan zen esperientzia? Bueno, ibilbidea berez ezagutzen genuen, baina gira da, gure asmoa bazela atzokoan herritar gehiagori, azken hilabete hauetan zabaldu dugun kilometro vertikalaen egitasmo hori, pizka bat jada frogatu eta bizitzeko lehenengo kontaktu hori egitea. Auzokide batzuk, deustuar batzuk elkartu ginen eta nahiko esperientzia polita izan zen egia esan da. Horri bildi ginen ikusten zeintzuk izan zitezken estrategiak eta bai, motivazioa gorantza doa ekimenarekin eta hori da bilatzen duguna. Esan duzu, ezta, auzolanean antolatu duzuen proiektu bat dela, zergatik egin zenuten eta zein da helburua? Bueno, egitasmoaren antolatzailea berez Gora Deusto herritarren elkartea da, vale? Baina Gora Deustu azkenean pandemia igaro eta Deustuko bizitza komunitarioa indartzeko elkartea, elkarte izateko sortu genuen, eta pizka bat guk bai ikusten genuena da, alde batetik, Deustun kilosaletasuna handia dagoela, bigarrenik ikusten duguna bazen kilosaletasunaz gain kirol elkarte eta talde ugari zeudela, eta hirugarrenik nolabait orain azken bolada honetan, bai pandemia ondorentik batez ere erronkarako gogo ugari piztu dela, ez dakit crossfit motako talde asko daudela, ere gauza esplosioak eta berehalakoak ere gustoko direla eta hor 3 baldintza horiek ikusten genituen egitasmo hau egiteko, ez? Eta gainera hor ezagutzen genuen nolabait ibilbidetxo hau, gainera kilometro zehatzeko luzera duena, eta hor hitz joko bat eginez eta izenburu daigarri bat eukitzen, gure asmoa bada alde batetik, kilosalen gozamenerako eskaintza bat egitea, proba ezberdin honekin, oso esplosiboa den proba honekin. Bigarrena, herrigintza, auzogintza ikuspegitik, Deustu bezalako herri bat elkarrekin lanean jartzea, bertako bai merkatanien elkarte, zein eragile, zein kirole elkarteak ere elkarrekin lanean jartzea eta nolabait sentimentu komunitario hori indartzea, eta hirugarrenik ere, Deustu bera eta herritarrak bizitzaz betetzea, ez?
azkenean horrelako ekimen kolektiboek, herria hobe bat egiten dutelako, eta hori da guk ere, gora duztutik bilatzen genuena. Egitasmoa Gaizka urriaren 8an izango da, eta 3 modalitate izango ditu, ezta? Nola antolatu duzue hori zehazki? Bai, azken finean gure asmoa bada, berez bai erronka moduan, eta lasterketa bat da, azkenean pro bat da, eta lehiakortasuna ere hor maigaineratu nahi dugu, baina bizka bat ere perfil ezberdinetarako eskaintza egin nahi genuen. Eta horregatik 3 modalitate ezberdin ditugu, alde batetik gaztetxoen modalitatean, non 18 urte zazpikoek 14 urtera arte, parte hartuko duten, eta hor bai ikusten genuen, nola baite erakargarri izan zitekeela aipatutako kirole talde hauetan ibiltzen diren gaztetxo horiek, leku bat eukitzeko tartea izatea. Orduan, lehen modalitate hori egongo litzateke, bigarrena norbanakoen izango litzateke, orokorra, eta 3. taldeka. Horiek guztiak erlojuaren kontra izango dira, eta hau bada, aipatzeko gauza bat, azkenean kilometro bateko ibilbidea da, eta arrazoi teknikoak badira, nolabait lasterketa guztiok batera esabiatzeko, baina baita ere beste helburu bat dago. Azkenean erlojuaren kontrako saioa izanik, alde batetik parte hartzaileentzako erraztasun gehiago dagoela uste dugu, azkenan bakoitzak bere ritmora igo dezakelako, eta orduan helburuen arabera batzuek lehiakorrago eta beste batzuek gehiago parte hartze hutsagatik egin dezaketelako. Eta gainera, ikuslearentzat ere, gure asmoa badelako, azkenan deustuarrak bertara gerturatzea ikustera ere, goiz zoragarri bat bertan giro honean pasatzeko ere aukera ematen zuela, eta bere auzokide ezagunak lehiatzen ikusten pasatzea goiz guztian zehar. Orduan, erlojuaren kontra izango da, guztiek erlojuaren kontra izango dira, baina taldekakoan bereizgarri badago, lauko taldea izango da, eta azkenengoaren denbora kontatuko da, bizik txirrindularitzako taldekako erlojupekoen antzera. Eta horrekin, azkenean ere, taldean egitearen gauza politori, elkarrekin egitearena sustatu nahi genuen, ez? Behar bada horren maila handia ez daukaten gazte kuadrillak edo bestelako kuadriek, ere anima daitezela eta elkarrekin egitera ausar daitezela, ez? Orduan hori da pixka baten modalitateen zentzuak eta helburuak. Ikusten dugu, ez? Familia osoarentzat aproposa den egitasmoa dela. Ez dakit izen emateko epea irekita dagoen, eta nola eman dezakegu izen emate hori? Egia da oraindik, apurtxua geratzen dela, urriaren 8 arte, baina hau da tartean dagoela, eta gu izen ematea irekia daukagu. Irekia daukagu online bidez, kirolprobaken webunetik, kirolproba.eusen, eta azkenan oso erresa da, bertan formulario txiki bat beteta eta deskripzioaren zenbatekoa ordainduta, izen eman egingo da. Gainera izen ematearekin, batera, esandakoa, frogarako berme guztiak, dortxala barne, eta asegurua ere izango da. Eta baita ere, beste kontu polit bat iruditzen zaiguna, kirol kamisetarena. Kirol kamiseta berezi bat prestatu dugu, deustun bertako merkatari batek egingo duena, prestatuko diguna, eta gainera, babesle ezberdinen presentzia izango duena. Orduan, izen ematearen ezaugarriak dira, animatzen dugu parte hartzera 3 modalitateetako edozeinetan, eta erraza da. Eta, informazio gehiago nahi izan ez gero, gora deusturen Instagram kontutik, edo Telegram kanaletik jaso daiteke informazio. Así que, hori da apurtxu bat. Orain, bizkat jendea pikatzera, udan zehar ere entrenatzeko gauze dagoen, eta urrian denok batera gozatzera. Hortxe gonbidapena, Gaizka hemen utzi behar dugu gaurkoan konexioa, mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, espazio emateagatik. Venga,
Eta aurrera jarraituko dugu beste gai batzuekin, izan ere, gaurkoan Patxiku Irisarri Nafarroako ENE sindikatuko idazkari nagusi elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Aste honetan elkartu den lehortearen maila izan du izpide, eta nabarmendu du Erriberan uztaren 90% galdu dela, erdialdean 60% eta Lizarraldean 45% eta 60 tartean. Gehitu du, euria egin duela han-hemenka, baina dio ez dela nahikoa izango uzta errekuperatzeko. Ondirikan aldatu maiatzaren 2 zuk erran duzun bezala maila bildu zen, eta ordurako ja Nafarroan, batez ere Nafarroari buruz ari gara solasean, hor ja lehorteak ja bere lan egina zuen, eta Erriberan ja erabate galdutzat emana zen hango uzta ez. Eta, joan den aste honetan egindako bileran hori berretsi besterik ez da egin. Egia da, euria indula han-hemenka, euria ere batzuetan soberan ere, baina horrek ez du ekarri uzta horrek buelta hartu dezan. Beraz, Erriberan 80% galdu inda, erdialdean Tafalla eta Erribera tartean Baldorban horre 60% edo horrela, eta Lizarraldean ere 45-60 galdutzat ematen da, eta gero ematen du Iruña inguruan, Kuenka deitzen dugun horretan, Agoitzaldera, Garesaldera hor, uzta ona izanen dela, eta gero iparraldean Belarra ere atera da, orain nahiko lan hori lehortzen. Baliagarriak izan dira, batez ere, ez ginelakoz bakarrik nekazal sindikatuak eta baizik, eta etortzen zenbait ere Pelloria emeteko ordezkaria Nafarroan, gero Intiatik ere gerentea, eta Intiak nolabait aholkularitza lana egiten du, nekazari zer landatu, zer ez, horrelako lan bat egiten du, eta valorazioa positiboan ikuste dut, bildu, imar dela, han izaten da mai bat nun bakoitzak bere ekarpenak egiten dituen, eta orduan gure ustez beharrezkoa zen, eta gauz batzuk egin dira, beste batzuk ez dira lortu, baina positiboa. Ez duen nola ere zer nolako margina du Nafar gobernuak esaterako alako krisi bati aurre egiteko? Margina oso txikia, zeren azkenean niro laguntza hauek ere Europatik heldu den nekazal politikako pak horreri lotuta daude, eta orduan Nafarroa ari zen itxaiten Espainiako gobernuak ean noiz ateratzen zuen lehortearen dekretua, ez? Orduan dekretu horrek markatu egin ditu ze diru laguntza izanen diren, eta gero, noski, Nafarroko gobernuari, eta beste batzui bezala, hortxe hauteskundeak tokatu zezkio tartean, eta orduan, gelditu dire hor, inpas batean, eta Nafarroko gobernutik, dibidez ez dute beste diru laguntza gehigarririk jarri, ez? Baina, ikusiko dugu hurrengo hilabetetan zer gertatzen den. Aipatzen zenuen Europatik iristeko pakete hori zertan datza edo nola iristen diezuezuek? Azkenean nekazal politika orokorra da, eta hori 6-7 urtetikan berritu egiten da, eta hori orain berritu egin da, ez? Hor neurri berri batzuk ere planteatzen ziren, ekoregimenak deitzen direnak eta orduan bete behar batzuk badira hor, eta bete behar horietan lehorte dela eta bai sartu dituzte malgutasun batzuk, ez? Adibidez, zuk zure lurren 100% usten altzenun erain gabe. Lehorte dela eta hori igo indute 50%, ez? Azkenean lan egin eta ezerrez biltzeko, hori da neurri bat, ez? Edo zure abereak mendian egon behar dute 120 egun, eta hori erdira jeitsi egin dute, ez? Zenbait tokitan ez delakoz nahiko bazkarik hainbeste egun egoteko, ez? Orduan, hor bai hartu direla neurri transversal batzuk, ez dirutan, baizik eta manejoan eta bai errazteko, ez?
Bestalde, Bilboko La Bolsa eraikinean abiatu dituzte Udako Euskal Unibertsitatearen aurtengo Udako ikastaroak zientzia jendartera gerturatzearen inguruan ikusi. Eta lehen datuen arabera, unibertsitatera sartzeko ebaluazioaren sarbide fasera aurkeztu diren Euskal Autonomia Erkidegoko batxilergoko 12.059 ikasleetako 11.817 gainditu dute. Hau da, 198 iaz baino ia 100 gehiagok. Ostegun honetan eman dute noten berri eta ikasleek sarbidea aplikazioaren bidez eskura ditzakete jada kalifikazioak. Bestalde, Eusko Legebiltzarrak baztertu egin du prozesu judizialak euskara hutsean egiteko eskaera. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako justizia administrazioak oraindik ez du euskararen normalizazioa lortu. EH Bilduk Eusko Legebiltzarrean salatu duenez. Auzi osoak euskaraz egiteko proposamena baztertu egin da, euskalduntze prozesuak mailakatua izan behar duela argudiatuta. Bosgarren puntua, EH Bildu talde parlamentarioek egindako legez besteko proposamena, justizia administrazioan hizkuntza eskubidea bermatzeko proposamenak martxan jartzeari buruz. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Talde proposatzailearen txanda, EH Bildu taldearen ordezkaria den Saez Egilaz Andereak dauka hitza ekimena aurkeztu eta defendatzeko. Horregatik, justizian euskaraz aritzeko dugun eskubidea oinarri izanik eta justizia euskaldun baten aldeko borroka ezinbestekoa dela sinetsita, honako proposamen hau dakarkigu gaurkoan. Lehenengo puntuari dagokionean, kezka eta dugun ardura publikoak bultzatu gaitu honako proposamen hau egitera. Azken urte eta hilabetetan jakina da euskararen kontrako oldarraldi bat bizi dugula epaitegietatik ere. Legebiltzarburu Anderea, eskerrik asko. Bidean atajoak hartzea batzutan tentagarria da, baina arriskutsua ere izaten da. Eta bide luzea hartzea edo jarraitzea nekagarria izateaz gain, frustrazioa ekartzen du, impotentzia ekartzen du, baina aurrera egin behar da, pausoz pauso, helburua non dagoen ikusita. Eta kultur arloan aipatu dugu lehenago ere, gaur hasi da Azken Arrok jaialdiaren 21. edizioa Gasteizen, Mendizabalan, eta bertan dago Nerea Garzia lankidea. Gabon, Nerea? Ematen du arazo teknikoak. Entzuten diguzu, Nerea? Momentu honetan ez dugu Nerea entzuten, beraz aurrera jarraituko dugu albistegiarekin eta geroago saiatuko gara berriz ere zurekin Nerea konektatzen. Gasteizen ere Geu elkarteak euskararen alde lan egin du urte osoan zehar eta gune hori du finantziazio guneetako bat. Aurten, 10. aldiz kudeatuko du Txosna Aiotz plazan. Abuztuaren 3 izango da Geu txosnaren inaugurazioa 10 urte 11 esku leloarekin. Thank you.
Arestian aipatu bezala, azkena rock jaialdia gaur hasi da Mendizabalan eta Nerea Garzia egonda bertan. Lierren kontzertuak hasiera bikaina eman dio jaialdiari eta haiekin egoteko aukera izan du. Bai, lehen aipatu dugunez, 6etan ireki dira azkena rock jaialdiaren ateak eta oholtzara igo den lehenengo taldea Lier izan da. 11 telebistako lan taldea Lier taldearekin izan da. Eskerrik asko gurekin izateagatik, oholtzara igo den lehenengo taldea zarete, nolakoa izan da giroa, arratsaldeko 6etan. Egia esan nik espero nuena, baina asko zobea. Esan zigutenean lehenengoak izango ginela, esan zen como, que bajón. Gaina hori, ateak 6etan irekita, guziak eta laurden, baina pilo bat zegoen. Irutu zait, benetan, igualtzan txokea izan da gehiago, uste nola laukatu egon ziela, eta horrik ustea, bosteuna piko pertsu, zakizen batzen. Jende asko, oso. Zuen lehenengo aldia da hemen azkena rocken, eta alaba da, nola izan da hemen ikustea, ze azkena rock jaialdi garrantzitsua da. Egia esan asko postu ginen, beraiek gurekin kontatzen zutela jakitean. De hecho, kontzertu hau dago daramagu arrastatzen 2020-tik, pandemia urte hortan, jo behar genuen, eta azkenan 23 atzeratu da. Baina, eta orduan, ja genden, venga. Baina, sekulako poza, gu gaina jaialonen fana gea, irutze segulako gelditzen den rockaren oasietako bakarrenetako bat, hemen gertu inguruan mintzat, eta pozgarria. Orduan errepikatzeko ekin, ez? Alba da, nola ez? Gurutzako plazera hona itzultzea, eta pixkat ilunago dagoenean jotzea, beralden argiak eta erabiltzeko. Eta ja lana eginda, orain ze plana, gaur geratuko zarete hemen, 3 egunak, nola bizi izango duzue azkena rock? Ojala, ez bihar lanera jumar dugu denok, hemen eta... Gaur bai, ez? Eta etxea. Gaur, gutxi, pixkat egon, zein da hemen kartelan dagoen artista favoritoena edo ikustea nahiko zenukena? Nik neukan nintu Ninkus eta Iggy Pop ikusteko kristongoa, baina gaur ez dira. Eta pixkat ningoten un poto. Gero ere ikusi dagoela Cherry Curry dela Runawayseko abeslaria, eta hori ere kuriositatea neukan ikusteko abertzen egiten duen, ez dut entzuten gaur egun musika. Eta hoxe, baina gaur nago pixkat horrela. Agian urrengo edizioan edo publiko eta artista bezala etorriko zarete kontzertua ez disfrutatzeko. Ziurretazko gara berriz. Mami, esker gurekin izateagatik. Eta zineman ostiralean superheroien familia filma izango da aretoetan ikusgai. Ikusi aurrerapen bat. Superheroien familia filma ekainaren 16an zinemaretoetan ikusgai izango da. Superleoida! Edwigek 11 urte ditu eta aitaren superheroi mozorroa txikitu du. Horregatik aita ezingo da gehiago superleoi izan. Baina bere bizitzak sekulako aldaketa jasango du. Aita ordezkatuz hiriko superheroi bihurtzeko aukeratzen duenean. Superleoiren lana batetik bestera igarotzen da eta ni hurrengoa naiz. Superleoi berria naiz. Horretarako ordea arazo bakarra dago, baldarretan agia da, ez dago oso sasoian eta superheroi izateko baino interesa handiagoa du bideojokotan jolasan ibiltzeko. Norbait fidagarria aurkitu behar dut. Aitak hurrengo superheroi bihur dadin bere lehengusu Adrian aukeratzen du. Orduan Edwigek erreakzionatzeko ordua dela ikusiko du. Aurkitu ahal izango alditu superbotereak. Zure superboterea aurkitu dugu. Ikusi superheroien familia zinemetan. Superheroien familia. Enekien motor baimena zenuenik ez daukatek. Bagoaz! Eta gaurkoan ere, Osteguna Rock Vital Fest jaialdiak rockez beteko ditu Gasteizko kaleak. Jaialdiak aukera emango du Gasteizko rockaren asteaz gozatzeko kartel erakargarri batekin.
Eta ekitea Gasteiztar saskibaloi taldea da. Ekitarra taldeak aurrera eraman duen proiektua da. Autismoa eta desgaitasun mentala duten neskak eta mutilak talde normalizatuetan jokatzeko gai izatea du helburu nagusia. 2017an Ekitarrak kirol taldeak saskibaloi proiektu inklusibo bat martxan jartzea erabaki zuen. Ekitea deitu zion. Azken 3 letra horiek tea buruzkoak dira. Espektro autistaren nahasmendua. Ia kide guztiak autistak dira. Gainerakoek desgaitasun intelektuala dute. Ekitearen helburua da neska eta mutil horiek ahalik eta modu autonomoenean jolasteko gai izatea. Saskibaloiko lehiaketa hauei esker, harreman sozialak eta autoestima hobetzen dute, lagunak egiten dituzte, taldean jokatzen eta arauak betetzen ikasten dute, maila fisikoan eta koordinazioan aurrerapenak lortzen dituzte eta frustrazioa kudeatzen ikasten dute. Gure azkeneko helburua da jokalari hauek talde normalizatuetan sartzea. Aurten izan ditugu 2 jokalari gurekin jolasten, bat kadete taldean eta beste bat seniorrean. Guretzako da garrantzitsuena beraiek pozik ikustea eta, gero irabazten bada hobeto, baina ez du gehi inporta. Oso beharrezkoak dira, zeren ez daude aukera anitz hauentzako eta talde gehiago sortu beharko lirateke Euskadi mailan. Sánchez zaizkiz kanartzaz asko. Eta ze talde? Ekitea. Eta hori zuri gehien gustatzen zaizu? Gehien, bai, mila esker. Oso ondo. Saskibaloian asko gustatzen zaiz. Biko, LeBron James zaitu jugatzea, baskibolaia eta naiz ekitea, bendika, etori, bangorka, etc. Denbora asko jolastu dut. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, azken arrok jaialdiak utzi dizkigun irudi batzuekin agurtuko gara. Espero dut gustoko izatea. Besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian dituzuela eskuragarri, ongi izan eta astelehenera arte. Ez dezatela esan, saiatu ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu ez zinenik. Zer dakite astu noiek zure barne matxinadez, mamuitu iraka gailurri.